Ehunka milioi espermatozoide erasotzeko prest daude. Oztopo lasterketa zoragarria da. Horietako gutxi batzuk baino ez dute umetokiaren lepoko hezea zeharkatu ahal izango. Bizirik atera diren gehienak nekez helduko dira umetokiaren barrunbera. Tronpek harrapatzen ez badituzte. Trompas. Horietatik oso gutxi hurbilduko dira obulura. Zein ondo! El óvulo. Obulua. Cientos de Hanka milioi atera baina bat bakarra sartuko da santutegian. Eta orduan sarrera sekretua ezabatu egiten da, desagertu. Begira nortzuk datozen, gure osagarri kromosomak. Elkar ulertuko garela uste duzu? Beti galdera argi berdinekin. Ez da horrela, lagun? No, kolega? Ez daude batere txarto. Badakizu? Bikainak dira. Orain den hasiko da. Enarketaren lehen egun. Bigarren egun. Tercero. Hirugarrena. Laugarren eguna. Ernaldutako arrautzaren zatiketak kontaezinak dira. Umetokia berriro itxiko da. Bertan, gertatuko den abiaraketa zaintzeko. Hainbat egunetan zehar emango dena. Hogeita zortzigarren egun. Orionak enbrioa ingoratzen du. Zelulako agintean, txuten zaitu. Bihotza zara eta zelulako zelula osagarria. Ez kezkatu, ni ezin dut dena egin, bakoitza bere espezialitatea du, jakin beharko zenuk, ezta?
Kromosomako kontrola, zelulak behar ditugu. Beraz mitosi operazioa, goazen aurrera! Tia, lanera, mutil, azkar, zuek kromosoma goazen. Ikus dezagun kromosoma hau nola dagoen eginda, beste guztien bezala. Hori uste al duzue? Haietan jai. Itzul zaitezke goazen. Banoa! Nahikoa da. Joan zaitez! Dagoeneko ez dago txorakegietarako astirik. Ez du nahi! Kate hau kontrola, bai. Baina tia, ze irakatsi dituzten eskola, istripu genetikoa bat eragin nahi al duzue? Bizkauri ibili, ordua biltzen dabil. Zelula zaintzeko prest, mitosia. Mitosia elkarrekintza arrastakaz burutu da. Zein ongi! Begi zelulak, joan 57 zenbakiun ontziarentzat plataformara. Muskulo zelulak, joan 10 zenbakiun plataformara. Hezur zelulak, 17 zenbakiun plataformara. Bihotzerako zelulak, 22 plataformara. Mesedez, zelula txukuntasun pixka bat, mota desberdinetako askoak zarete, diziplinarik gabe, ez dugu sekula lortuko. Alfertuta egon beharren zure plataformara joan. Giltzurrunerako zelula, 8. plataformara. Giharrerako zelula, 10. plataformara. Azelerako zelula, 14. plataformara. Lasai neska, diziplina eduki behar da. Ez zaitez bultzatu. Bihotzerako zelula, 22. zenbakiun plataforma. Txukuntasun pixka bat mesedez. Hezurretarako zelula, 17. zenbakiun plataformara. Giltzurrunerako zelula, 8. plataformara. Giharretarako zelula, 10. zenbakiun plataformara. Hogeita hamabosgarren eguna, umekiak 6 milimetro ditu. 42 eguna,
12 milimetro, 50 eguna, 20 milimetro. Bihotzeko zelulak. Hemen gaude. Berandu zatozte 22. zenbakiaren aurrean. Zuek, arreta gehiago, zuen plataforma hurrengoa da. Hezurreko zelulak, 17 zenbakion plataforma. Eta zu laguntzu, nora zoaz? Sorbalde zorera, oraindik egin behar handia dagoetu. Eta zu? Pizka bat urrunago, mendebaldera, besaurrera, hankandu gabeko lurrazko Zer gertatzen da? Ez dakit, hortik dator. Zertara gatuzuna, hori jakin nahiko nuke. Hainbeste ibili zertarako. Ez gara darra jotzen utxik, zertarako ez. Baina zertzetartu gaitu. Lagunak, zatozte gurekin, mendebalderantz goaz, besaurrerantz, izugarrizko lurralde bat dago gure zain. Asko dago egiteko, zatozte, jarri nazauzue, besaurrerantz. Lau zenbakion plataformara. Begi zelulak, premiazkoak. Ez nazazu bultzatu, pasatxa gustatuko litzaiguke, baina ez da posiblea. Egan egiten ez baduzu, begiko zelula naiz, ez daukat egorik. Begi zelulak, destakamendu berezi bat bidali dugu zuei bidea irekitzeko. Tia, jaraia, nazuet ordura. Heldu gara. Kornarako unitateak, eskererantz aurrera, erretinean bauk eskumara. Zerako bidaia politak. Kristalinoka jarri nazazu. Mark, geldi, lortu du. Hirurogei egun, 35 milimetro. Larrialdietarako mesularia. Errespetu pizka bat, hortik iritsi zaitez. Zentralaetarako mesua, taldeak nekatuta daude, elikagaiak burituzte. Bidali.
proteina, kolageno, albumina... Ondo, ulertuta. Idatz eskaera, kolageno, albumina, lanera. Bidali zaizkidazuen 5 eta 22 taldean bikoizketa galdera. Tia azkar, ezkean premiozkoa da. Ez dut inoiz makina ulertuko, segaitik U bat I bat beharrean? Bueno, horrela ondo dago. Ondo dago, A, N, R... Ondo dago, nahikoa da. Ez. U bat behar dut berehala. Bueno, ez duzuen ikusten ez dabilela, ez zauden zure tokia. Tia. Uiengoa. Banago. Azaldu zertarako balio duen guzti honek. Zertara dabiltzate hor, ez dute zer ere ulertzen. Proteina amaituta, bere ibilaldiarako prest. Proteina hori kargatu. Guazen. Baina, zer gertatzen zaio? Proteina uiengoa itxaroten zaituzte. Guazen. Laurogei egun, 9 zentimetro. 120 egun, 20 zentimetro.
eta 40 egun, 5 zentimetro. 170 egun, 30 zentimetro. 200 egun, 35 zentimetro. 225 egun, 40. 250 egun, 45 zentimetro. 270 egun, 9 hilabete, 50 zentimetro. Pisua 60 kilogramo, 200 gramo. 60 multzoa. Ernaldutako zelula bakar batek azala. Eskeletoa eta garuna sortu ditu. Bihotza eta birika. Azazkalak, besoak eta hankak. Berrogeita hamasei belaunalditan zelula bakar batek sortu du bizia.